edo euskeria batzuetan, ba, ez dakit, ba, edo garrantziak emonez eta azkenerako izten da, edo galderen txanderako izten da, eta horrean, ba, eskatuko nuke euskeriaren txip hori daukazuen hori, eta gero eta gehiago sari, eh? Ez... Euskal Museoan, Euskara Irritalia, Zabalgunean, eta Mitxe Jauregian, Fokur Jauregian, euskeria sustatzea, sari duta, ez? Beraz, txantzako geria, badabil, eh? Egan dabil, abiak eginez, Bilbo, Bizkaian, Zabal dabil, eta horrean zehan de, ibiltu da eta abia ugari gauzo gertik, eh? Amaitu, guretzat?